Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, asintotak horizontalak eta zeiharrak aztertuko dugu. Funtzionen asintotak horizontalak eta zeiharrak kalkulatu behar ditugu. Hori da, ze gertatzen da funtzio horrekin plus infinitora eta minus infinitora doanean. Orduan, horretarako kalkulatu behar dugu asintotak horizontalak kalkulatzeko, kalkulatu behar ditugu limiteak plus infinitora doanean eta minus infinitora doanean. Funtzionek arrazionalak direnez, berdinak dira. Orduan, kasu honetan, goiko maila handiagoa denez, hau plus infinitora doanean ematen da plus infinito. Eta minus infinitora doanean ematen da minus infinito. Asintota horizontala egoteko, hau izan behar da zenbaki finitu bat. Eta orduan asintota horizontala egoteko, I berdin A. Hau A izan da. Baina infinitora doanean ez dago. Bai? Ez dago horizontala orduan. Funtzio hau ez dauka horizontala. Funtzio horrek ez dauka horizontala. Orduan orain, asintota zeiharra kalkulatu behar dugu. Asintota zeiharra kalkulatzeko teoria da M eta N kalkulatu behar dugu. Eta M egiteko berriro plus minus infinitora doanean F de isa, zati isaren limitea kalkulatu behar dugu. Eta gero behin M kalkulatuta N kalkulatzeko kalkulatu behar dugu plus minus infinitora doanean funtzioaren limitea minus M hau isa. Hau da teoria. Ados, orain egingo dugu adibide honekin. M kalkulatzeko limite isa plus minus infinitora, isa berbi, isa, zati isa egitea da biderkatzea biderisa izendatzailean. Orduan, isa berbi ken isa. Orain, berdinak dira mailak. Orduan, bai existituko da limite hau eta izango da bat. Bat, zati bat delako. Orduan, M bat izango da. N kalkulatzeko, berriro limite plus minus infinitora doanean, bai, isa berbi izaken bat, ken bat isa, hau da, ken isa. Vale, limite hau egiten badugu, hau ematen da infinitu, minus infinitu, indeterminazioa, kasu honetan, izendatzaile komuna egin behar dugu. Orduan, plus minus infinitoan, izendatzaile komuna izango da izaken bat, hemen edatzen da isa berbi, minus isa berbi, eta kontu signo honekin, bai, kontu signo honekin, bai, minus minus plus isa. Bestela jarri parentesia, minus isa bider izaken bat. Hauek joaten dira, eta berriro maila berdinak dira, bat, zati bat, bat. Orduan, asintota zeiharra dago, I berdin mx gehi n, m bat bada, isa, bat isa, gehi bat. Hau da gure asintota zeiharra. Asintota zeiharra irudikatzeko, bi punturekin nahiko, ezta? Egingo dugu horrela, isa 0 denean bat, eta adibidez, isa minus bat denean, bat 0, ezta? Orduan, kokatuko dugu hemen, minus bat 0, bat 0, eta normalean asintotak ez jarraituak dira. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.